Dantzan goza maita eta zaindu laguna, dantzan egin jolas egin maitasuna, egin oiu eta entzun oi hartzuna. Iparraldeko jokoak direz, gaur induguna da lehenengo lana izan da lastoa jaso, hor 55 kiloko fardo bat, eta 7 metrotan, ez? Bigarren lana ingudea izan da, ingudea 18 kiloko ingude bat, eta gero azkeneko lana egin dugune lastoa bota, ez? Hori izan da gaurko gitaldia, ez? Ondo, hemen txapeldunagaz, errekirolak hoxe da egiten duna, iparraldeko jokoak, eta gustora. Auzo polit batetan, da gustora, bai. Bai, desberdina, ez? Hemen inguruan asko egiten dana, edo ikustaldi asko egiten dira, batebe direz, arri jaso eta eskora, ez? Hau beste kirol desberdina bat da, eta asko baten horrek detzen da tentsioa, ez? Desberdina dalako. Pare bat pauso alde batera, pare bat pauso bestera, beste pauso bat aurrera atzera, eta dantzan bugi-bugi. Modalitate hauetan lasto jasotzen da, lasto botatzen bera da txapelduna, eta besteak bere gerizpean gabiz, ikasten da gozatzen. Munduko txapelduna esaten dugu, munduan beste inor ez da egiten holango lanik, ez? Eta, mundua asko baten Euskal Herriko txapelduna naiz, eta, inguruan jente hona daukagu, eta ia laster nik jubilatzen zen, eta atzetik jente gazteke hau datorren, ez? Besta dantzari gabe, izerdirik bota gabe, besta dantzari gabe zer besta, eta dantza bugi-bugi-bugi blai. Ni hasi naiz, ehun eta bosto kopa egin, gero 100 kiloko kopa egin du, 113 kubiko egin deu, eta gero bolakin agurra egin deu, ez? Aurten iparraldeko joko ekartzi erabaki du, eta politia, ez? Piskat aldatzeko, saio politia eman du eta zerbait berria, ez? Gustoa, ez? Ja, urtea asko plazetan, baina egia esan gara aldiatu nahi zonea horren aldiz da gustoa. Oso txikia eta bertako jendia gustoa, eta gaina errikirola zer dan baki jendia, eta egia esan olako tokitan zibizu jaitea gustoa mateu.